EA Sports. It's in the game. Iepa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri FIFA 23 zuzeneko honetara, eta kaso honetan jokatuko dugu denbora handi bat Liverpooleko emakumeen taldearekin, izatez Ingalaterrako ligan eta de gustokona Liverpool izan da, eta beraz, emakumeen liga eta bar dagoen eskokoan erabaki dut ea nola funtzionatzuko lukeen Liverpoolekin liga bat jokatzea, eta horretarako gauza errez bat egingo dugu, izango da torneo nazionalak, Liga emakumezkoen liga, Barclays VBikoitza SL, Barclays Women's Soccer League, eta itxaron agian zer... bale. Hartuko dugu Liverpool printzipioz izango litzateke dauden taldeetatik okerrenetarikoa, Leicester eta Ridenekin batera, baina saiatuko gara alik eta hobekinen egiten. Beraz, aurrera joango gara. Liverpool, bai. Torneo B. Listo, ez da komplikatuko. Lehen partidoa Manchester Uniteden kontra. Bale, noski jogatuko dugu partidoa. Taktikak lau bi, klasiko bat dena, horrela asko ere hobeto moldatzen naizelako. Kiernan danezen gatik. Kinanen gatik Nagano. Banden Sanden jokatuko du bai ala bai, eta goian Stengeli laguntzen Dowi. Campbell defentsa da, baina defentsarik ez ditugu nahi hor. Agian jarri dezakegu hori hemen. Kearns. Eira, jarriko du hau egal batean, gero ja ikusiko du nola moldatzen garen, eta beraz honekin aurrera goaz. Nola fundamento bi.
Eza hori jarri behar nuen bai ala bai. Anfield, You'll Never Walk Alone. Hori da gure aukerak baliatu beharko ditugu liga honekin ongi joateko eta hori hasiko garela lehen da biziko esaiarekin. Eta goiko hori ez dakiz zergatik agertzen den helburu moduan eta bar. Atzera, ez dago. Hori bai, ez dakiz zergatik agertzen diren gauza horiek hemen. Ongi, vale. Aldatu, kontuz, defentsa. Oso ondo hasi gara bai. A ver, inork ez du esan errezi izango zen. Vale, galetik. Sentitzen dut Luzia, baina ja orain ere etxaila zara, oraindik aurrera, nez eta erlitiko jokalere izan, hola. Berdinketa markagailuan. Pimpan truku. Bueno, ere jokoak izan du aktualizazio bat, eta orduan ez daki ze gauza laude dituzten eta zentzuk ez. A ber, baina txartel hori da bere buruak eta txagatik, bera! Kaka! Ez, minutua zaitugu. A ver. Ea honela ja konpontzen den gauza. Bale, bakarrik izenak agertzen dira baloia duenarentzat. Bale, galera. Dira...
área barrida pasia, hori berdin zaigu da, dagoeneko. Egin da biziko, zatia maitu, eta atxuan. Arraro egiten zeital ere ruso ez izatea titularra Manchester United horretan. Jokoak eta bere movida. A ver. Ez duzu Lucia Garziaren bat tereko antzarik, baina Sandene, gola. Gola. Hemen gure jokalarik onena. Ongi. Denbora daukagu oraindik. Hor Utsunea, eta hor beste aldera tiro egin, eta atezaina oso ondo gaindituta bigarrena. Gainera hanken azpitik. Galera berriro eta jokaldia bukatu behar da. Vale. Honekin kontuz, oso arriskutsua delako. Aurrelari peto-petoa. Txartela. Horia bada lehen da biziko aldaketa egin barko dugu. Hala ere. Behar dugu apur bat baloia kontrolatzeko eta bar. Dugui hori izan behar litzateke aurrelari moduan. Ez dakit zergatik jarri dugun hor, eta honek uste dut ongi goazela. Zelen. Bai gure laketak. Principio lehenengo partida beharko litzateke Chelsearen kontra, era kontrarazioan beratzeko kaka. Eskerrak ez duela golik sartu, libratu gara. Guk ez dugu baliatu gure aukera. Utzune da biletako pase ez delako
ongi atera, beraz, bueno. Hala, hirugarrena. Hala, lehen partidua pikutara joan zaigu. Ai. Berdinketarekin konformatuko nintzateke gainera. Baina ez da posible izan. Hala, jarraituko dugu. Bai. Bueno, masiera baino ez da. Aston Villa. Lau bi. Ui, Holland. Hemen, Van den Sanden. Hernan Daniels. Humphrey. Hor bai. Eta zela erdian. Bai, aukera emango diogu. Vale. Ea orain ze morduz modatzen garen, bigarren jardunaldi honetan. Villa Park. Egan izan den. Ez dute galean min gehiago ingo bezala. Vamos ahí con bolita. Thank you, Villa Park. Enjoy the game. Vale, galera. Erdire, errematea eta gola.
Ongi, a ver. Vale, ere zentratu gaitezen. Hazen olako geldiketa gure atezen. Oso ongi. Errepika ez da gongo, Kanpora. Atezainak berriro. Liderrada itzela indu. Kontuz da lireki. Kontuz guztiekin orokorrean. Vale. Sekulako utxegita defensa eta berdin kanta merezitako. Bestaldera, Kierna, Megaletik, Bandesan esatik da jogatzen aurrelari moduan. Corner es. Uf. Vale, galera. Gira remataren goan eta gola. Atzetik etorrita. Gusten zaizkidan gol horietakoa. Atzetik etorri kriston zapatekoa eman eta gola. Hor utsunea atzera eta penalti puntutik barrura. A ver. Osea, hau. Osea, honelako gauzak ezin diregin, gero gertatzen diren movida guzti horiek. Eta ni penaltiak ez ditut bat ere kontrolatzen. Teoria esmatu dara lekua, Penalti hori saiesteko modukoa zen. Hala. Eskerrak irugarrena sartu dugun penaltia sartu eta berehala. Gor psikologikoa deitzen den gol horietako.
Vale, gol Gallegi. Vale, Leicester bat, Everton bat, United bat, Chelsea bat, eta bihar joatuko dugu Manchesterek eta Arsenalek. Vale. A ver. Arraro zen Kiernan goian ez egotea. Hazen olako gola. Txilena bat, aria txikia. Vale, Laza. Dena txarto. Ui. Nola falta izan dela hori. Pasean kaka, a ver. No voy a reskuratu.
Erdiraketa seiakera. Matthews Roberengatik Holland Hinsengatik Launen jarri dezakegu eta honekin aurrera. Igual lesionatu da. Vale, da segertatu zorionez. Baina egin beharreko faltatxoa zen hori. Falta taktikoa. Nolako falta da, gaina taktikoa. Vale. A ver, horra es. Vale, lehen da iziko garaipena, ongi. Alere zatu behar garain egitelarriak ez egiten defentsa. Vale. A ver. Azken goles da asistentziat. Nagano...
Bueno. Jarraituko dugu. Besteak bana guztiak ongi. Vale, hemen. Lau bi. Banden sanden. Hor. Ro. Campbell. Hernán Campbell. Launiri emango dugu aukera. Nagan ez zara finibili, beraz, itxaron barko du zabur bat. Beste ez dugu aurrelarik izango. Ez izango dugu. Gainera Daniels izango dugu espada. No, bestela ja... Bai. Leicester. Vale. A ver. Banden. Ez. Gero begiratu dut berri. Orain bai. Goazen, 3. partidua. Iepa Cierberus. Bueno, teniendo en cuenta que no sé suscribir y todo eso, estoy aquí echando un FIFA 23 jugando con el equipo de las mujeres del Liverpool, etcétera. Así desconecto un poquito.
Wasemank. Pim pam trucu trucu. Vale. Y esta aldera. Caca. Vale. Vale. Uy. Vale. A ver. A ver. Vale. Esta aldera. Hongi. Bueno. Venga. Venga ya. Pues. Bueno. Sufrimendua. A ver. Hacen... No te la pase a caca.
Defensa. Hoy visto. Bola. Vale. Contrario perfecto. Hola, A ver. Right. A reminder, the food stands will be open after the game if you'd like to get yourself some Vale. snacks. Uy. Coisivito. Daniels. Vale. Caín. Venga ya. Venga ya. Me metan. Bueno. Ay. Penalti madarikatuak. Ay.
Vale. Ay. Ja zer moduz goazen. Fundamento gutxi. Bueno. Uncharted ez goaz. A ver. Van den Sanden hor. Dowi hor. Hinskiernan. Lowi hor. Bai. Hurrengo partidua. Bueno. Jogatu behar da. Herbalife. Thank you. Vale. Enjoy the game. Vale. Caca.
caca. Ongi. A ver. Natasha. Mañana es Natafa Romanov. A ver. Ah, caca. Gasta caca. Sería. Fredericton. Ah, güey. Ay. Vale, juego es campo.
next game if you'd like to get your tickets for the next game or club merchandise. Ay. Va. Ay. Bueno. Joder, Brickton. Brickton en contra. Gure ligan beharko litzateke printzipioz. Jarraitu dezagun. Ay.
Olako geldiketa. Vale. Aurkeria zergatik. Berdin zaigu. Togi. A ver. Bueno, berdin da. Vale. Hobeto guretzat. A ver. Hola. Bita huts garrantzitsua. Campora. Vale. Ongi.
Bita huts, Manchester bita bat Leicesteren kontra, West Ham bat eta bi, Everton bat eta bat. Joe City. Oso ongi ezabiltza. Du partido bat dutxean bukatuko gara. Gure atea utzean ez. Message for all away supporters. Can you please remain seated after the game and the coach will meet you at the turnstile. Thank you. Hala. Dauniren bigarrena. Dogi. Vale, Stengel, Campora. Dan esalengatik. Latni. Vale. Orokorran mintzat bi gol saltzen dizkigute, zer da. Joder. Uf. Sentitzen dut, baina egin beharra dauka.
Vale, era hasta. Es que Ralph Robinson me da la partida. Baloia Campora. Fue Manchester City. A ver. A ver, Liverpool. Golbat, Bost, Lau. Vale. Partidu gogorra dator. Osan jokatzera. Un bideo polita interesgarria. As we welcome the two teams to the pitch. Bueno, facendo Chloe Kelly, Hasegawa. Ah, bueno.
principio seré de Ellen White, Lauren Hill, bueno. Principios Manchester City, bueno, talde hori dauka, hori zelaia erakutsi behar. Thank you. Enjoy the game. Zenolako geldiketak egiten ari diren. Falta, zeratu nahiz sartzen gola. Enaiz oso jaioa, baina. Ui. Vale, jo eskampo, Houghton ere. Frantzesa, Greenwood. Talde potentea dauk. Gaua Arsenalen egon dena. Zuen aukera horiek, ez baitugu sartzen, txarto gaude.
A ver. Es que voy a hacer señal altitud de nada. Urengola. Waktu dua kali kayaknya lah. Bani. Hala. Berdinketa. Pim pam truco truco. Stengel. Pim pam truco truco. Pim pam truco truco. La llegar. Bueno. Venga. Nada.
Eta hirugarrena hat-tricka. Pim pam, truco, truco. Geldik eta geldik. Ah, listo. Ah, Maciver, es McGiver.
Ez du sentitzen Manchester. A ver. Bueno, laugarren. Hor Chelsea lehen da bizi, Manchester United garran zen hirugarren. Bueno, bintzat hori pentsatzen zen. Eta zitekeela. Reading, Wasemank. Humphrey. Weston. Teams to the pitch. From Anfield, enjoy the match. A ver. Eutsi. Vale, naizik aukera hori oso ondo ez da ja. Ui, bueno. Aukera hori geneukan. Barnes.
Concession worker, please go to the ticket office to meet Nathan. Thank you. Goles da Eragon. Uf. Low. Utzi eta utz. Vale, libratu gara. Utzi batik, baina libratzea. Du lortuko,
Ber sorte txarra daukagu Langarekin eta gero. Horrengo partidan jokatuko dugu pierna aurreago jartzen. Agazarra. Gero izan hemen idaztea West Ham jokatuko dugu. Baina no es un juego, nadie no. De la West Ham. Vale. Hau ez nuen egin nahi, baina gazta irabaztea da. Derbi bat. Egin nahi nuena da.
Guazen. Ez dakidana ia dagoen koparik edo ez. Merseyside-reko derbia. Horiek ezin ditugu hitz egin. George. Vale. Azkenan hartu dugu etsaiaren atea zulat. Ongi.
Jo et passaria Manola. L'arrêt de segon. Zergaitik. Es, tío, es. Vale, experimento a Campora. Vale, mi barrena. Gol eta gainera gero aldaketa zuretzat. A ver. Kaka. Atzera. Zenolako geldik eta... Es. Ah. Vale, behatzigarren gola. Hamargarrena.
Vale, amargor datzi partida da. Ez dago gaizki. Derbia guretzen. Ay. Arsenal en kontra. Arsenal puntu batetara dago. Bederatzi partio jugatu ditugu biak. Manchester United parti bat gutxiago dauka eta irazten badu Chelsea aurreratuko luke. Eta gu irazten badin badugu Arsenal urrengo jardunaldian hirugarren hasi daitezke. Beraz, uste dut zuzenekoa hemen utziko dudala, espero dut gustoko esan zaizuela eta urrengoan gehiago. Agur. Pero los de este juego son criminales, es como en la puta boca.